Haupa, urriaren 12 domeka, goixen fresko txuen deu, baina, bueno, oin nahiko epel. Eta, bueno, ez dakite bideo hau igoko da, natzo adibidez ez nagoen igo, bakar hartu nobelako. Baina, bueno, zeuzer ikusten da, horre rotariren bat edo beste ikusi dut, hori txibatak. Eta, bueno, eta hemen piztiren batez zapaldute edo, baina bat badago bintzat. Nahiko pena, baina, bueno. Bueno, honai bizek ikustegatik, hemen, kirikinen artean, ze politek. Ikusten da argi, gaztainen artean dauela. Dauzela. Oso politek. Oso politek. Bueno, eta ziurrenik hau izango da, aurtengo handizena. Eize ikusi bezauten, hain minbetizteatu eta dau. Bueno, hau ez ediz gorkoak. Hori ederra bata, eta pena apurte egondana, baina, bueno. Eta, bueno, gehitu, atzo harturikoa gehitu ezkero, zeuze gehitxo. Bueno, baten bat etxerako, bezatzoko oparitzeko, ze esan, opari eharra izaten da. Ia euriz egiten dauen, baleko apur bat, txaparrada izan arren, baina, bueno, venga, ondo izan.